Kaixo, Ainhoa naiz eta gomendatuko dizuedan liburua Uxue Alberdiren Euli giro da. Susak argitaratu zuen 2013an eta ikusten dozuenez, liburu laburra da, 150 orrialde ditu eta 9 ipuinetan banatuta. Ez usteko ipuinak dira, misteriotsuak, barrena astoratzen duten horietakoak. Pertsonaiak printzipioz arruntak dira, baina idazleak beti kokatzen ditu larritasuna sorrarazten duten egoeratan, ez? Eta orduan bakoitzak ohikoa ez den bide bat hartuko du atmosfera itogarri horretatik ateratzeko. Estiloa zuzena da, oso zehatza, batzutan lehorra, baina aipagarria da nire ustez Uxue Alberdik umorea erabiltzeko duen trebetasuna, ez? Maiz umore sarkastikoa, umore beltza erabiltzen du. Errealitatea eta fantasia behin eta berriro gurutzatzen dira, eta horregatik irakurleari errez datozkio burura errealismo magikoa, edo surrealismoa, edo Kafka, edo Borges moduko idazleak. Beraz, narrazio laburra, hizkuntza aldetik aberatsa, baina ularte erreza, baina sentsazio atsegin eta baketsurik sortuko ez dizuna, hori ere alda. Aitzitik, esan bezala, ipuin astoragarriak dira, ezin egona sorrarazten duten horietakoa.